Aurten bost kofradiak aurkeztu dute beraien burua. Bosgarrena Moko izeneko kofradia da. Mokok egiten dio keinua Bilintx bertsolariaren bigarren ezizen edo bai, ezizen horri. Eta bueno, kofradiaren hastapenetan daude parte zaharreko zenbait lagun. Urte honi begira, iragan urteetan egin izan ditugun hainbat kontu bere gaine hartu dituzte, baina datorren urtetik aurrera badute asmoa egitarau propioa lantzen hasteko, ez? Urte honi begira, aipatzea igandeko erromerian parte hartu zutela, antolatu zituzten mota edo Urguleko gaztelu nafarrari omenalditxoa, goizean musikarekin eta Urgulerako igoera egin zuten, eta atxaldean Laioz taldeak nautikoan erromeria antolatu zuen, ez? Eta horretaz aparte, atzoko egunez, asteartean, bai goizean eta bai atxaldean, goizean kantu jirako saioa antolatu zuen kofradiak, eta atxaldean dantza herrikoien edo plaza dantzen emanaldi bat, sekulako arrakasta eduki zuela atxaldean ikusi izan genuen bezala.